3 urte bete dira Zaldibarko zabortegia kraskatu eta mildu zenetik. 3 urte beraz, Alberto Sololuze eta Joaquin Beltran hango langileak hil zirenetik. Ordutik zeresan handia eman du aferak, baina jada auzi bakarra geratzen da epaitegietan ingurumenaren aurkako delituarena. Horrekin lotuta Eusko Jaurlaritzako 3 ingurumen teknikarik ikertu gisa deklaratu beharko dute, otsailaren 28an Durangoko epaitegian. Atzo Zaldibar argitu plataformak deituta Sololuzeri eta Beltrani omenaldia egin zieten Zaldibarko Eizaga auzoan eta beste behin eskatu zuten gertatutakoa argitzeko. Besteak beste Sololuzeren gorpuzkirik ez da agertu. 100 lagunetik gora elkartu ziren atzoko ekitaldi xumean plataformako kide Josune Lazkano hitzaldia eman zuen eta lore eskaintza ere egin zieten bi biktimei. Lazkano azpimarratu zuen eragotzi zitekela duela 3 urte gertatu zena eta kritiko azaldu zen agintariekin. Zehazki esan zuen arduradun politikoen kudeaketa eredu iluna agerian geratu dela, kontrol eta gardentasun falta, erantzunik eta erantzukizunik eza eta prepotentzia. Eguerdion guztioi 12ak pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unean, eguneko gaiak hizpide hartuta aipatu bezala gaur 3 urte bete dira Zaldibarko luizia gertatu zenetik eta han hildako bi beharginei omenaldia egin zien Zaldibar argitu plataformak atzo. Airadurreta dugu kameraren beste aldean gaian sakontzeko. Kaixo Aiara. Kaixo, zuk aipatu bezala 3 urte bete dira gaur Zaldibarko zabortegiren luizitik. 3 urte beraz Alberto Sololuze eta Joaquin Beltran hango langileak hil zirenetik. Ordutik zerezana eman du aferak, baina jada auzi bakarra gelditzen da epaitegietan. Ingurumen aurkako delituarena. Eta horrekin lotuta Jaurlaritzako 3 ingurumen teknikarik deklaratuko dute akusatu gisa otsailaren 28an. Bestalde atzo Zaldibar argitu plataformak Beltran eta Sololuze omendu zituzten eta beste behin ere eskatu zuten gertatutakoa argitzeko. Gogoratu behar da gainera Sololuzeren gorpuzkia oraindik ez dela agertu. Ehun lagun baino gehiago elkartu dira Eizaga auzoan, Zaldibarko zabortegiko luiziaren 3. urteurrenean. Erantzukizunak argitu daitezela eskatu dute. 3 urte Alberto eta Joaquin gure albotik desagertu zirela. Euren familikoei gure maitasuna, gertutasuna eta animoak. Beti zuekin egongo gara. Astelehen honetan 3 urte bete dira Berte Recycling enpresaren Zaldibarko zabortegia amildu eta Joaquin Beltran eta Alberto Sololuze lurpean geratu zirenetik. Beltran oraindik lurrazpian dago, Sololuzeren gorpua bakarrik aurkitu zuten. Oraindik zauria nagusi da eta gertatutako ahantzuran ez erortzeko 100 gora Eizagan bildu dira, Zaldibar argitu plataformak antolatutako ekitaldian. Joaquin Beltran eta Alberto Sololuze oroitu, zabortegian gertatutakoa ez errepikatzeko bermeak esegitu eta erantzukizun guztiak argitzeko eskatu dute. Horretarako musika emanaldiaz eta lore eskaintzaz baliatu dira. Heriotza hori ez gain kaltea handia izan zen inguruan ere, zenbait egunetan kutsadura atmosferikoa handia izan zen, batez ere 37 biztanleko Eizaga auzoan. Urte luzez sufritu dituzte kamioien joan etorriak. Lur eta uren kontaminazioak, zaratak, amiantoz betetako hondakinen goraberak. Eta orain, guzti horri, lurren desjabetzeak, inposizioa eta informazio eza gehitu zaizkio. Zaldibarko hondamendiaren arira 2 auzi ireki ziren, bata ordea 2021ean itxi zen, fiskaltzak eta auzipetuek sinatutako akordioarekin. Bigarrena berriz ingurumenaren aurkako delituagatik irekitakoa Durangoko lehenengo instrukzio auzitegiaren eskutan dago. Eusko Jaurlaritzako 3 ingurumen teknikarik ikertu gisa deklaratu beharko dute datorren otsailaren 28an.
Bestaldetik Azpiegiturei helduta Aiara abiadura handiko trenaren Bilboko sarrera eta Abandoko geltokiaren proiektua behin betiko onartu zuen Madrilgo gobernuak joan den astean. Trena Basauriko Lapatza parean egingo den tunel batetik barrena iritsiko da Abandoko lurpeko geltoki berrira, ezta? Bai, horrela da, zuk aipatu duzu Espainiako Garraio, Mugikortasun eta Hiri Agenda Ministerioak joan den astean behin betiko onarpena eman zion abiadura handiko trenaren Bilboko sarbideari eta Abandoko lurpeko geltoki berriari dagokion azterketa informatiboari. Basauri parean egingo den tunel batetik barrena sartuko da Bilbora. AZTA Bilbo lurperatzeko protokoloaren arabera gainera Jaurlaritzak bere gain hartuko du obra zibila. Horrela, finantzazioa aurreratu eta lanen zati bat bere hartuko ditu. Hori bai, ondoren Madrilgo gobernuak dirua itzuliko dio kupoaren bidez, AZTA sarea Espainiako gobernuaren azpiegitura delako. Bestaldetik ikusi dugu Santurtzin zaudela Aiara 20 tanke blindatu atera behar ziren gaur Bilboko portutik Ukrainara, baina azkenean bihar egingo dute hori joan den ostiralean eraman zituzten Bilboko portura M113 motako ibilgailuak eta horren aurka protesta egin du Bilboko talde antimilitaristak. Zein da egoera, Aiara? Bai, aipatu bezala ostiralean Bilboko portura heldutako 20 tanke blindatuak bidaltzekoak ziren gaur Ukrainarantz. Hala ere, Madrilgo gobernuak jakitera eman duenez arazo logistiko batengatik bihar abiatuko dira Ukrainara. Hemen Bilboko portuan aurkitzen gara eta ez dago arrastorik tanken arrastorik ez dago, ezin baitira hemendik ikusi, baina adirazi digutenez galeatik zertxobait ikus daiteke. Edonola ere, asteartean Ukrainara abiatuko diren tanke horiek, M113 tanke horiek, soldaduak eta militarrak garraiatzeko erabiltzen dira eta tanke bakoitzean 13 lagun sar daitezke. Hori bai, ez da Madrilgo gobernuak egiten duen lehen bidalketa, irailean beste bat egin baitzuen eta gainera udaberrian beste bat egiteko asmoa du. 2 Leopard tanke bidaltzeko asmoa baitu. Eta horrek guztiak zerezana eman du eta hemen Santurtzin agerraldia egin du Gerrari ez plataformak eta bertan salatu dute gainera Espainiako gobernuak Ukrainako gerra erikatzen ari dela. Ukrainara armak bidaltzeari uko egiten diogu. Izan ere, gertakariek erakusten dutenez, horrek gatazka gainditzeko eta Europa Errusiarekin gerrara bultzatzeko baino ez du balio. Euskal Herriak ez du ahazten Gernika eta gerrak herritar zibilentzat dakarren sufrimendua. Horregatik, alde bateko edo besteko errefusiatu eta desertorei elkartasuna adierazten diegu. Eta Espainiar estatuko gobernuari exigitzen diogu ahaleginak egin ditzala bere halako suetena lortzeko eta Europa erdialdean bakea sustatzeko. Astelena pentsionisten protesta eguna ere bada, Aiara aferari helduta Ipar Euskal Herrira begira, baina bada berririk izan ere gaur hasi du Parisko gobernuak pentsio erreforma proposamenari buruzko eztabaidan. Frantziako sindikatuek ezarritako protesta eta geldialdi berriak baino egun bat lehenago hain zuzen ere. Gero Elisabeth Born lehen ministroak planteatu du 20 eta 21 urte bitartean kotizatzen hasi denak 63 urterekin erretiroa hartzeko aukera izatean, gutxieneko baino urtebete lehenago. Aiara de Urreta zer gehiago dakigu. Bai, horrela da, gaur hasi da Frantziako asamblean pentsio erreforma eztabaidatzen. Eta Frantziako lehen ministroak esanda zuen bere proposamena negozia ezina zela. Hala ere, oraingoan planteatu du 20 eta 21 urte bitartean kotizatzen hasi direnak 63 urtekin erretiro hartzeko aukera izatea. Hau da, baino urtebete lehenago. Hori adierazi zuen Journal du Dimanche egunkariarekin egindako elkarrizketa batean eta horrez gain azaldu zuen akordio baten bila daudela eta gehiengoa lortu nahi dutela pentsioa erreformatzeko. Edonola ere protestek jarraitzen dute eta bihar gainera greba eguna dute Ipar Euskal Herrian eta baita ere Frantziako lurralde osoan.
Pentsio erreformaren kontra milaka pertsona kaleratera dira Ipar Euskal Herrian eta Frantzian. Baionan manifestazio jendetzu egin dute erretreten erreforma injustua hau erretiratu lelopean. 17.000 lagun inguruk egitasmoa gaitzetsi dute sindikatuen arabera. Ikusi da aurrekoan bezala, baginan jende pila bat, eta gaur ere nik uste dut jendea etorri dela ongi, eta guretzako biziki importantea da kalean egotea. Sindikatu eta eragile sozialek erretiro hartzeko adina 72 urtetik 74 atzeratu nahi duen Elisabeth Borne lehen ministraren erreformari ezetz esan diote. Bien bitartean, Bornek dio pentsio hartzeko gutxieneko adina 74 urtera igotzeko plana negoziezina dela. Horrez gain, pentsio osoa jasotzeko 43 urtez kotizatzea proposatu du Parisko gobernuak. Astelenean, heldu zen pentsio erreforma Frantziako asanblera eta otsailaren 6an hasiko da eztabaida. Hala, pentsio erreforman eragiteko beste 2 greba egun gehiago iragarri dituzte sindikatuek, otsailaren 7 eta 11. Macronen gobernuaren hitzetan gaur egungo pentsio sistema defizitarioa izango da hemendik urte batzutara, eta horrek justifikatzen du erreforma egin behar. Hala ere, sindikatuek diote egungo sistema osasuntsu dagoela. Ikusita erreforma hau, egin nahi duen erreforma hau erabat injustua dela eta erabat antisoziala dela. Bada grebez gain hurrengo egunetan mobilizatzen jarraitzeko borondatea erakutsi dute sindikatuek. Importantea da kalean egotea ere. Ikusi behar da, hemendik aintzina ere nola jarraitzen duen dinamika honek, mobilizazio eta greba egun hauek, baina nik uste dut, era bat ere edo bestera, zerbait gehiago ere egin beharko dela, baldin eta nahi baldin badugu gure aldarriak eta gure deialdiak eta gure aldarrikapenak eta entzunaraztea. Hemen ikusi dugu iragan hasteko protesta aldia, beraz honekin aiera hemen utziko dugu konexioa, eskerrik asko eta hurrengo astelehenera arte. Eskerrik asko zuei. Bihartik aurrera eta gaurko erabakien zai ere adi jarrituko dugu Ipar Euskal Herriko pentsioen erreformaren bueltako guztian, eta hartan Ipar Euskal Herria aipatu dugula eta lurraldean gertaturiko azkenei erreparatzen jarrituko dugu orain, izan ere sarako hautetsiak eta herritarrak espekulazioaren aurrean atera bide bila dabiltza. Lapurdiko herriak pairatzen duen espekulazioaren ondorio zirtenbideak atzematea beharrezkotzat jotzen dute hautetsi zein herritarrek, eta bide horretan elkarrekin gogo eta egiteari ekin zioten urtarriaren 24an. Egun horretan herritarrak salmenta espekulatiboaren aurka mobilizatu eta 3 egunetara 50 bat saratar bildu ziren higiezinen espekulazioari aurre egiteko aterabideak eskatzeko herriko kontseiluarekin batera. Bilan ildo atera ziren bilkura hartatik lehena oraingo egoeraz eta satarrentzat etxeak zer suposatzen duen ohartzean, eta bigarrena herriaren egungo egoerari buruzko azterketa bat egitea. Oraindik zehazteko dauden 2 gogoeta dira, baina otsailaren 7an herriko etxean beste bilkura bat antolatu dute. Eta etxe bizitzarekin lotuta Ipar Euskal Herrian garela, bada besterik, Alda irabazle atera da, Baionako agentzia bat okupatu eta gero, Aldak desobedientzia zibileko bestekintza bat egin zuen otsailaren 3an, ostiralean Baionan hain zuzen ere, iruzurrezko alokairu bat salatzeko 22 militantek forum eremuan den agentzia bat okupatu zuten 2 orduz. Maite Ubiria kazetaria dugu kameraren beste aldean, gai honi eta gehiagori heltzeko. Kaixo, Maite. Egunon. Tira, aipatu gaiari helduta, Aldak eginiko ekintza zehatz horrek publiko zabal bati mezua bera zabaltzeko balio izan du besteak bestez, zer lortu dute eta zer eragin du garaipen honek? Nik uste Alda sortu zenetik hartu duela paper bikoitza. Alde batetik nolabait sentsibilizazio kanpainak burutzen ditu, eta ekintzak burutzen ditu, nolabait etxebizitzaren eskubidearen inguruan herritarren aurrea azaltzeko eta indarrak metatzeko, eta beste aldetik nik esango nuke gero eta gehiago maizterren sindikatuaren papera hartzen ari dela. Hau da, abusu kasu zehatz batzuei erantzuteko nolabait zerbitzua eskaintzen du Alda elkarteak,
eta tarteka ez duenean lortzen nolabait maizterrei egindako abusua zuzentzea elkarrizketaren bidez, ostiralean egin zuen bezala, okupazioak edo ekintza indartsuago burutzen ditu, epe motzean nolabait satisfazio bat lortzeko, eta hori gertatu zen ostiralean, kasu hortan bazen bikote baten kasua, nolabait abusu bat pairatu zutela, behartu zizketelako 12 hilabeteko etxesaria aurkeztea berme gixara, eta baita ere alokairu nolabait zeharo altua ezarri zieten, eta okupazio bat egon zen bulegoan, eta bukatu zenean okupazio hori, maizterrak horiek lortu zuten agentziako jabeak 12.000 inguruko txeke bat sinaraztea, eta baita ere konpromiso hartzea alokairua aurreneko errentariak zeukan prezioan kobrarazteko. Orduan, zentzu hortan ikusten aldaka aldarrikatzen dula bere papera, interlokutore gixara, baita erakundeekin ere nolabait etxebizitzaren inguruko eskubideak garatzeko eta legeetan sakontzeko, baina beste aldetikan ere bai akuilu lan egiten du, eta kasu zehatzetan abusuak ematen direnean eta ez dagoenean inolako erantzunik administrazio aldetik jotzen du ekintza zuzenetara, edo desobedientzia ekintzetara, nolabait berehalako lorpenak lortzeko, ez? Eta horrekin bere sinesgarritasuna eraikitzen ari da alda elkartea. Ez, beraz horrela izan da, eta maizterren sindikatu papera hartuta ere ikusiko ditugu ekintza gehiago. Gero, bestaldetik, Maite, politika arloan 6 hamarkadako lekukotasunarekin ireki ditu ateak begira prozesuak, otsailaren 4an, larunbatarekin 130 bat pertsonaek itsasuko sanoki gela bete zuten Ipar Euskal Herriko mugimendu abertzalearen trantsizio historikoaren ekimenari abiapuntua ezartzeko, ez zer jaso zen bertan, ez, eta zertara dator prozesu hori? Bagira prozesua aurkeztu zen junden abenduan, eta lehenengo asmoa da, lehenik eta ben markatzea, duden apirina beteko direla 60 urte itsasuko xarta edo itsasuko agiria aurkeztu zenetik, eta nolabait referente bat bilakatu zen agiri hori abertzalego modernoarena, ez da? Orduan zentzortan asmoa bada, aurten ospakizun berezi bat egiteko, 8 eta 9 apirilean erran bezala, baina horrekin batera nahi da egin prozesu sakonago bat, nolabait aztertzeko abertzalegoak zenolako garapena ukanduen Ipar Euskal Herrian, zeintzu izan diren, bere lorpenak, zeintzu izan dire bere erronkak, ikusten delako behar bat, nolabait Ipar Euskal Herrian zabaldu diren erronka berri erantzuteko, bereziki eta desarmatzea eta desagertzea gertatu zenetikan, beste aukera bat zabaldu dalako elkarlanearen bidez nolabait aurrerapenak lortzeko, euskararen alorrean, erakundetzaren alorrean, gatazko konponbideen alorrean zer esanik ez, eta horretorri dire eremu zabaleko hainbat dinamika nun abertzaleak oso aktiboak izan diren. Orduan asmoa da, 2 aberri egunen artean, 2023ko eta 2024ko aberri egunen artean, gogoeta prozesu hori garatzea, sakontzea nolabait abertzalismoak 21. mendean daukan paperaren inguruan, eta nolabait tresna berriak proposatzea, aurrera begira herri honek ditun erronkak nolabait baliatzeko. Eta nik esango nuke momentu hontan gaudela prozesu horren hastapenean bakarrikan. Hau da, momentu hontan egiten nahi da gogoeta hori, legukotasunen bidez itsasun 70. honea barkatu, nolabait protagonista izan direta hainbat lagunek lekukotasuna eman dute, garaiari buruz, emandako borrokei buruz, haien borroka tresnen inguruan, zenolako tresnak izan zituzten, zertarako balio izan zuten, ze hutsuneak gertatu ziren baitare garai
ezberdin horietan, eta lan hori burutakoa da nolabait aberriegunaren inguruan antolaturiko jardunaldi horietan. Eta handik aurrera zabalduko da, nolabait dagoeneko bai egungo bai etorkizuneko horrenki begira, tresnen nolabait sorreraren inguruko prozesu. Orduan, esango nuke prozesu lasai badala, ahotsu luze, sakontasun bat eman bartzaion prozesu bat, famili politiko eta esperientzia ezberdinetatik etorritako herritarrek parte hartuko dutela, eta asmoa dela finean, gaur-gaurko bai bizitza politikoan, bai eremu sozialean, bai erregintzan, hain protagonismo handia dakan mugimendu abertzale horri, nolabaiteko bide horri bat ematea, tresna egokiak ematea, eta sendotasun bat ematea etorkizunean aurrera egiteko burujabetzaren bidean. Horre besteak beste bakegien ekimenez ere aritu ziren eta horrekin lotuta prokuradoreak isunak galdegin ditu Baionan auzipeturiko 11 bakeientzat. Otsaiaren 2an auzipetu zituzten iaz euskal presoen defentsan antolatu blokeatze egunean autobidan ekintza egin zuten 11 bakegile horiek eta epaiaren erabakia martxoaren 9an ezagutuko dela jakin dugu gero ez, zer da edo zein da espero dena? Bueno, pista bat dugu, hau bigarren auzia dalako, uztailaren 23an blokatu zen blokatze egunaren inguruan, gogoratzearen eta 2007 bat herritarrek parte hartu zutela jardunaldi horretan, eta horietako gehi bat edo atxilotek izan ziren, hainbat azpiritura blokatu zituztelako. Akizen bederatzi bakegile edo ekintzaile auzipeatuak izan ziren SNCF-en edo trenbidean egindako blokeatzearengatik eta finean isunak jaso zituzten, baina ordaindu beharrik gabekoak, hau da, nolabait kondena zigor edo kondena simboliko bat jaso zuten bakegile horiek, eta aipatu duzun bezala otsailaren 2an Baionan beste 11 herritarren kontrako auzia burutu da. Eta auzia nik esango nuke jite beretikan joan dela, finean auziak aukera eman du bai bakegileei, bai bakebideari, eta noski ekintzaile horiei asaltzeko zeintzu izan ziren haien arrazoiak, asaltzeko haien ustez zilegia eta beharrezko izan zala Jonke Paparot eta Jakis Esnal kasuak astintzeko burutu zituzten ekintza horiek, eta defendatu zuten gainera, balekoak izan zirela ekintza horiek, zen handikan hilabete batzutara, 32 urte kartzelan eman ondoren, bi preso horiek itzuli zirelako etxera, itzuli zirelako Euskal Herrira. Orduan, fiskala berak ezun egin eskaera oso altua, kasu hortan ere bai 800 euroko isuna eskatu zuen, baten kasuan ordaindu beharko nukena eta beste 10 kasuan ordaindu beharrik gabe ez badago reziditzea, eta itxaron beharko dugu epaileak zer esaten duen, baina impresioa da, kondena baldin bada, kondena aski simbolikoa izango dela, eta horrek ere bai erakusten du finean bakegilek egindako lanak lortu duen onarpen eta aitortza maila handia. Finean auzitegietan ere bai, gero eta segurtasun gehiago daude, nolabait zigor handiak edo kondena irmoak emateko, eta kostata bada ere, ematen du Frantziar epaitegitan ere bai, aldaketa politikoaren aroa hori aktatua izan dela, eta horren araberako erabakiak hartzen direla gaur-gaurko. Ondo da, Maite, beraz informazio guzti honekin adi jarraituko dugu, ez? Aipatu dituzun kontuetara, hemen zautziko dugu konexioa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei, hurrengora arte. Badagai politiko ez eta presoak aipatu ditugula, Espainiako espetxe erakundeak erabaki du beste 6 euskal preso Euskal Herriko kartzeletara gerturatzea. Lola López, Jon Kepa Preciado, Jon Mirena San Pedro, Mikel San Sebastián, Aitor Cotano eta Oskar Barreras dira. Hauek gainera Luis Marinelarena ere leku aldatuko dute Iruñetik Arabako, Bizkaiko edo Gipuzkoako preso ondegiren batera. Lola López eta Oskar Barreras Logroñon daude, San Pedro eta Preciado Dueñasen eta San Sebastián Sorian. Orain, Eusko Jaurlaritzak erabakiko du preso horietako bakoitza zein kartzeletara eramaten duten mugimendu horiek gauzatzean, 7 preso faltako dira Espainiako espetxetatik Euskal Herrikoetara ekartzeko. Eta honekin orain kiroletara egingo dugu salto, izan ere ikusi jarraian zer den atzo Abadiñoko probalekuan gertatu zena.
Baloie bai, munduko txapelduna. Bai, badoa, Martins Liziz. Bai. Bai. Hortxe duzue, Martin Lizi! Eta kirolekin jarraiki beste kontu bat iritzita, zesta puntak bizi duen biziberritze fase honetan mugarria izan daitekeen ekimen baten berri eman zuten urtarril bukaeran Gernikan. Izan ere, orain arte zatituta izan den kirol honek batasunerako pauso garrantzitsua eman du. Bidasoaz iparraldera eta hegoaldera ziren pilotaleku eta txapelketa prestigiotsuak batuko dituen Jaialai Liga sortu dute. Historikoa da erabakia eta hortaz zaritzeko pantaiaren beste aldean dugu Zigor Etxeberria, eraman Jaialaiko kidea, kaixo Zigor. Egunon. Tira, aipatu bezala, hasteko konta iguzu zer berritasun dakar akordionek edo sortu den liga berri honek? Berria bera ja izetez notizia edo historikotzat jotzen dugu, orain arte ez dira, baratuta egon dira beti iparraldeko eta hegoaldeko txapelketak, naiz eta jokalariak berdinak izan, eta hori oztopo bat izan dela uste izan dugu kirol honek aurrera egiteko. Orduan uste dugu berri ona dela kirolarentzat. Eta zaila izan da guztionen bateratzea gauzatzea? Ez dakit, zaila luzie bai izan da, baina ez da batetik bestera egiten den gauza bat. Ja guk adibidez 10 bat urte dara guzez ez da punta antolatzen eta harremanak beti izan dugu iparraldeko frontoiekin. Gainera, guren antolakuntza guretzat eredu bai izan da askotan. Gauza askotan uste dugu aurretik joan izan direla, eta orduen harremana beti izan dugu zeurekaz. Asko fijeu izen gara, eurek txapelketak nola antolatzen da bezan, eta adibidez, hemen lehen 35 jogatzen ziren partidak, eta guk aldaketa hori egin gendun, iparraldeko ereduari jarraituz. Eta, harreman horiek nola hor egon diren, gauza hauetaz berbaz joaten da, astiro, eta gero akordiora heltzea erreza izen dela esango neuke. Borondatea hori parte bietan egon da, eta orduan errezen mondala esango neuke. Eta liga berria esan genezake momentu klabe batean horrela izan ere zesta puntaren bueltakoak azken urtean gehiago entzun ditugu, gehiago ikusi ere, zein izango da aurrengo botea liga berri honen baitan? Nik esango neuke duela urte bat gutxi gora bera gauzak aldatzen hasi zirela, guk aurreko, justo garai honetan hasi ginen iaz Winter Series antolatzen, kontestua zan estatu batuetako frontoiak itxi zirela, azken frontoia itxi zuten, eta orduan horre utzuna handi bat sortze zan, pelotariak profesionali izan izateko, eta baita ere kirolari moduan azteko, eskola handi bat izan da estatu batuetako frontoietara joatea, eta horrek ematen ziren pelotaiei jokoan gora egitea. Orduan, estatu batuetako frontoiak izterakoan, Winter Series izan zen, neguan, hemen zesta punta antolatzeko lehengo pauso handia. Eta hori apurtzu bete oinarri sendo bat izen dela esango neuke, gero gauzatzeko Jaialailik. Hortik etorri da apur badana, han gauzak ondo joan ziren, bigarren edizio honetan oraindik hobeto joan dira,
Orduan horrek emondu eusku auspoa aurrera jarraitu eta pauso bat gehiago moteko, eta pauso hori izan da iparralde eta hegoaldeak puntuazio eta ranking unifikatu bat eukitea eta liga bakarra izatea. Denbora daratazio hemen utzi behar dugu konexioa, adi jarrituko ditugu etorriko diren liga baitako partida berriak eta abarrak, Gernikako finalak ere gertu dira, beraz, eskerrik asko eta hitz egingo dugu, ontaz aurrerago ere, hurrengora arte. Eskerrik asko zueri, gero arte. Horrela, 12:00 iristear direla, hemen utziko dugu magazineko lehen partea eguneko elkarrizketa nagusiari bide emateko. Gaurkoan, Garbine Aramuru Lab sindikatuko koordinatzaile orokorra izango dugu gonbiatu nagusi gisa, beraz ez zaitezte urruti joan, laster baikara bueltan. Hogeita hamar bat urte atzeratz egin behar dugu. 80. hamarkadan Jose Bikuña Agirreatondarrak zuhaitz eta zuhaixka mota ezberdinez zurak jasotzari ekin zion. Ordutik 125 espezie bildu ditu eta orain Ataunik Kultur Elkarteak Bikuñaren egur bildumerekin erakusketa antolatu du. Ni oinarriko ikasketa bukau eta 14 urtekin baserrin hasi nintzen gurasoi launtzen. Baserrin jaioa naiz, 1935ko otsailaren 27an, eta 14 urtetik 23 bitarten baserrian haitu naiz. Baserriko ekintza horietan atentzio izugarri deitu zin, baserritarrak ilargikin zeukaten hartu emana. Edo zen gora beratako fijatzen ziren ilargin, bai azieteko, bai landarea jartzeko, bai zuhaitza botatzeko, eozin gauzatako beti figatzen ziren ilargin. Horrek sortu zin har bat, eta har hori nahi dio pixka bat erantzun, jubilatzen aurretik hasi nintzen, mendia joan, zuhait mota desberdinei adarra moztu, eta horiek jartzen hemen ikusten intezuen bezala. Eta gero, horiek noiz bota, importantea hori zan jakitea. Gue arbasoak ibiltzen zuen formula zan, osto koskadunek, osto zabalak eta osto kizkurrek bota behar ziren hilberan. Eta osto luxek eta koska txikiko horiek hilberrin. Horiek nahi duda sortzen zidaten. Koska horien mugea nunda, koska hundik eta txikik tarte hori. Orduan, izan hon aukera bat, azpeitiar tipo baten iritzie jakiteko. Horrek, oinarritzen zan, egurre transversalki moztu, eta azalan ondon balin bat zeuken kolore desberdinetako biribilduna bat, hori esaten zioten gizena. Gizena zutena bota behar ziren hilberan, eta gizenik ez daukatenak hilberrin. Esate baterako, aritzak badauke, gaztinak ere badauke, bagoak ez dauke, altzak ez dauke. Mabiterriak pasata dira, beraz, iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko gunean, eta horretarako gaur gurean gonbiatu nagusi gisa dugu Garbine Aramuru Lab sindikatuko koordinatzaile orokorra. Kaixo, eta ondo etorri? Kaixo, eguerdian. Tira komentatu dugu hasi aurretik nola bazatu zen prentxaurreko bat eskaintzetik, hezkuntzari lotuta, zer da bertan azpimarratu duzuena? Guk denbora daramagu esaten hezkuntzak eraldaketa sakon bat eskatzen duela, eta eraldaketa horretarako, batez ere, bi elementu kontuan hartu behar direla pentsatzen dugu, eztabaida hori irekita dago, batetik hezkuntza legearen eztabaida, baina bestalde batetik ere, ezinbestez langileen aldarrikapen laboralei ere erreparatu behar zaiela iruditzen zaigu, bi kontuak bai alabai elkarlotuak daudelako, ez? Lege aurre proiektua aurkeztu zenean, alabek aldarrikatzen duen Euskal Eskola Publiko Komunitariorako bidean hezkuntza legeak transiziorako aukera emango badu hainbat hobekuntza behar zituela ikusi genuen. Guk sare publiko
bakar, burujabe propio deszentralizatu eta euskaldun baterako bide bat, transizio bat aldarrikatzen dugu, eta hor, ekarpenak egin genizkion hezkuntza aurreproiektu zirriborro hori, eta era berean ere, hasieratik aldarrikatu izan duguna da, bide horri bat behartzela langileen aldarrikapenak kontuan izateko, ez? Etzen horretarako tarterik izan, horrek beste sindikatuekin batera greba eta mobilizazioetara eraman gintuen, eremu publikoan, ikastoletan ere mobilizatu gara, eta mobilizazio horiei esker, nolabait esateko, hezkuntza sailarekin komunikazio bide bat irekitzeko aukera izan da, ez? Nolabait esateko behartu du komunikazio bide bat, eta guk esaten duguna da, iritsi dela momentua aspektu laboraletan akordio hori bideratzeko, eta horretarako hezkuntza sailari gaur eskaera zuzen bat egin diogu, sindikatuekin, mahai sindikal bat deitzeko eskaera egin diogu. Batetik hori dago, eta aipatu duzu ere, hezkuntza legea bera ere badela bestatetik hor laster edo hilabete batzuk barru iritsiko da, zer espero da eta zer balorazio egiten duzu ez orain arteko prozesuaz? Egia esan, aipatu dut ez, gainetik aurreproiektu hori aztertuta, guk defendatzen dugun transizio horretarako utxune nabarmenak zituen, hezkuntzak hainbat erronka ditu, euskalduntzeari dagokionez, eta euskalduntzen duen eredu baten aldeko apustua egin behar da, eta aurreproiektu horretan hainbat aspektu nahiko orokorrean jasotzen ziren, eta konpromiso sendoagoak beharrezkoak dira, gauza bera segregazioari dagokionez, beste alde batetik hezkuntza zerbitzu bat sortzea planteatzen da, baina hori ere, gure ustetan izan diteke gaur egungo eredua gainditu eta sare publiko bakar baterako bidea egin ordez gaur egungo eredua betikotzeko, horrek eskatzen duena da hezkuntza zerbitzu horretan parte hartuko duten ikastetxeen bete beharrak eta bete behar horiek kontrolatzeko mekanismoak ezartzea, euskal kurrikulunari dagokionez ere hainbat utxune detektatu genituen, hobetu beharreko aspektu asko eta asko ez, ekarpenak egin genituen, eta lege proposamena jasotzen dagunean, baloratuko dugu ekarpen horiek eta zuzenketa horiek zen neurritan jasoak izan diren eta horren araberako balorazioak egingo ditugu ez, baina bai egia esan, hezkuntza lege aurreproiektu horrek asko zuen hobetzeko, benetan, egoerari heldu eta transizio bat egingo bada, eta transizio hori labentzako konfluentzia bide bat bilatzea da, gaur egungo sistema publikoan edo eredu publikoan dauden ikastetxeen hoberena hartuz, eta baita ere ikastoletatik hoberena hartuz, eta konfluentzia horren aldeko apustua egiten dugu, esan bezala. Eta proposamen horren esperoan irakaskuntza zabiltzala, aurki ospatuko dira arlo horretan hauteskunde sindikalak ere ez, zer espero duzue? Guk espero dugu labek egindako ekarpena, labek egindako lana, labek eragiteko, hezkuntza lege on bat ateratzeko eragiteko erakusten ari duen determinazioa eta langileen aldarrikapenak erdigunean jartzeko erakusten ari duen determinazio horrek bere emaitzak emango dituela, hezkuntzako langileek eremu publikoan hori baloratzen jakingo dutela, guk azken batean sistema publikoa ardatz izango duen eredu berri baten, sistema propio berri baten aldeko apustu sendoa egiten degulako, eta alde horretatik esperoan, baina espektaktiba honekin gaude. Aldi berean, lehenbiztiko hauteskunde errondaia bukatu eginda ez, eta hor lap izan da azken urteetan gehien hazi den sindikatua. Orokorrean balorazio positiboa egiten dugu, azken 4 urteetan esan bezala gehien hazi den sindikatua da alako, EAen 120 langa gainditu dugu eta egonkortu gea eta komisionesekin distantziak handitu ditugu, 2. postu horretan egonkortuz esan bezala. Nafarroari dagokionez 117an ere egonkortua gaude eta Ipar Euskal Herrian ere jaio ginenetik azten ari garen sindikatua gara ez. Zentzu horretan balorazioa ona da eta guk pentsatzen duguna da langileek labek ordezkatzen duen eredu sindikal berri hori balioan jartzen dutela ez. Azken batean aintzindariak izaten ari gara hainbat gaietan, langile kolektibo osoaren errealitateari erreparatzen diogu eta horretarako eskaintza sindikala daukagu, sindikalismo feministaren aldeko apustu sendoa egin dugu eta horrek ere emaitzak ematen ditu, ikusten ari garen bezala hainbat sektore feminizatuetan ere emakume horiek borrokan daudelako, orain sindikatu antirrazista bilakatzeko apustu egin dugu edo ekosozialismoa ere gure
eredu sindikalean txertatuta daukagu, ez? Guzti hori, izaten ari da, esan genezake, laben arrakastaren edo laben bilakaeraren giltza. Datozen emaitzei berazadi egongo gara. Eta horretaz aparte aurreko astean ere lanmerkatuaren inguruko azken datuak irten ziren, ez? Hor batetik langabezia, bestetik lan kontratu motak eta abarrak, eta hor politikariek, baina Nafarroatik eta EAEtik, Euskal Autonomia Erkidegotik, balorazio on bat edo egiten zuten esan ez, errepikakorrak izaten direla datu hauek, beraz kezkatzerik ez dagoela, alaxe da? Bueno, guk egia esan guztiz kontrako errealitatea ikusten dugu, ez? Eta adierazpen horien atzean badago nolabait errealitatea zuritzeko borondate bat eta errealitatearen egoerara edo ez erreparatzeko borondate argi bat, ez? Kontuan izan behar duguna da, Hego Euskal Herriko langileen erdia baino gehiagok 1.400 euroko diru sarrera baino gutxiagorekin bizi dela, izan ordaindu gabeko zaintza lanetan ari direlako, izan langabezian daudelako, izan kopuru horretatik berako soldata edo pentsioa jasotzen dituztelako, ez? Eta egoera hori bideratzeko eta politika publiko birbanatzaileak egiteko inolako apusturik ez dugu ikusten, orain arte edo egoera honetara ekarri gaituzten politika publiko neoliberal horietan norabide aldaketa sakonik ez dugu ikusten, eta beraz, langileen prekarizazio eta pobrezia horrek aurrera jarraitzen du, ez? Eta guk ez dugu ikusten hor, baikortasunerako tarterik. Eta bere momentuan, lan erreformaren adostasuna iritsi zenean, guk hor nahiko irakurketa kritikoa egiten genuen, ez? Esaten genuelako, lan harremanetan zeuden egiturazko arazo horiek lehengoratzeko edo horiei buelta emateko baitzuela balio izango eta horrelaxea izaten ari da, eta batez ere, arrakala handia daude momentu honetan lan munduan, emakume, migrante edo gazte izateagatik esate baterako. Ez da horrekin lotuta ere, ez da urten soldata minimo interprofesionala Hego Euskal Herrian 1.080 eurokoa izango da, hala ere ez duzue nahikotzat eman. Kontutan izan behar da, Hego Euskal Herriko errealitateari erreparatuz eta Europako Karta Sozialak gomendatzen duen bataz besteko soldataren 60% kontutan hartzen balin badegu, kopuru hori 1.400 eurokoa dela, eta guk esaten duguna da, estatu mailan izan den akordio hori eta gutxieneko soldata igotzeko akordio hori, norabide honean doan akordio izanik ere, Hego Euskal Herriko errealitateari erreparatuta motz gelditzen dela, ez? Horregatik iruditzen zaigu, bertako errealitateari egokitzen zaion gutxieneko soldata bat ezartzea tokatzen dela, eta guk defendatzen dugun bidea horretarako da akordio intersektorial bat erdiestea. Horretarako bitartekoak, mekanismoak badaude, falta dana da borondate politikoa, ez dago patronalik horretarako borondaterik duenik, eta gure ustetan Jaurlaritzak edo Nafar gobernuak ere besterako jarrera bat erakutsi beharko lukete. Askoz ere jarrera proaktiboago bat, patronala interpelatzeko horrelako akordio bat erdiesteko gure eremuan, eta gutxieneko soldata horrek bertako errealitateari ahalik eta hobekien erantzun ahal izateko. Ez, patronalak borondaterik ez, eta erakunde politikoek badute? Ez, esaten nuena, ez, guk ikusten duguna da, ausardia politiko, determinazio politiko falta, egoera honetara ekarri gaituzten politika publiko horien norabidea aldatzeko. Azken batean, geroz eta esku gutxiagotan pilatzen den aberastasun banaketa ez banaketa, baizik eta konzentrazioaz hitz egin behar dugu, eta horri buelta emateko politika publiko birbanatzaileak behar dira, ez? Horri buelta emateko lehenik eta behin, soldatak eguneratu egin behar dira, erosalmena bermatu behar da, eta gutxieneko soldata bat ezarri behar da, baino era berean ere, heldu behar zaio, zerga politikari, diru gehiago bildu behar dalako, eta biltzen den diru hori modu egokiago batean banatu behar dalako, gero aurrekontu politika egoki baten bidez, zerbitzu publiko sendoen aldeko apustu eginez, eta behar sozial gehien duten herritar horientzako prestazio sozial egokiak ezarriz, ez? Eta horrek eskatzen du patronalaren interesekin talka egitea, eta hori da gaur-gaurkoz ikusten ari ez garena, ez? Horregatik, patronalaren interesekin talka ez egitearren, edo patronalaren neurrirako politikak egitearren, gero horrek ekartzen duena da, errealitatea zuritze behar hori, eta inolaz ere errealitatea bideratzeko erabaki politikoak hartzea.
Eta erabaki politikoekin lotuta ere ez, oposizioak aspalditik eskatzen zuen, eragile sozial eta sindikalek baita ere ez, eta badirudi zerga erreformaren bueltan eztabaida hasiko dutela PSek eta EAJak EAN, nola jaso duzue berria? Baina esan, gustatuko litzaiguke horrela ez izatea, baina iruditzen zaigu hauteskunde kutsu handia duela, ez? Denbora daramagu eta ez labek bakarrik, edo ez eremu sindikaletik bakarrik, baita ere oposiziotik eta hainbat alderdi politikoetatik ere, denbora da zerga erreforma sakon bat eskatzen ari garela, esan bezala politika birbanatzailetarako, aberastasuna hobeto banatzeko ezinbesteko tresna dalako, gainera kontutan izan behar dugu EAEren kasuan kontzertu ekonomikoak horretarako eskuduntzak ematen dituela, baina, zoritxarrez, gaur arte ez da horretarako borondaterik egon, ez? Herri honetan egiten den zerga politikak asko begiratzen dio patronalari eta enpresarien interesei, aldiz, gutxi, herritarren eta langileen beharrei, ez? Guretzako margena egon badago, kontutan izan behar da gaur egun presio fiskalari dagokionez Europako bataz bestekoekin alderatuz oso beti gabiltzala. Beste alde batetik ere, gaur egun zerga bilketa hori batez ere langileen errentetan sostengatzen dela, 80% langileen errentetatik dator, eta 7% soilik adibidez sozietateen gaineko zergatik, ez? Eta sozietateen gaineko zerga gogoratu behar da enpresariek beraien irabazien arabera ordaintzen duten zerga bat dela. Beraz, badago asko hobetzeko, kapital errentak zergapetu behar dira, esaterako ondasunaren gaineko zergak ezarriz, edo, aipatzen nuen, sozietateen gaineko zerga horretako tipoak igoz, eta horren bueltan sortzen den ingenieria guzti hori debekatuz, ez? Hori da egin behar den erreforma, baina ez dakigu hori dan buruan daukaten erreforma EAJak eta PSek, egia esan orain arte erakutsi duten jarrerak ez du ematen burua horretan daukatenik, eta gehiago hasieran esaten nuen bezala kutsu elektoralista daukan iragarpen badela dirudiez. Edozein kasutan, iruditzen zaigu ere, eztabaida horretan parte hartze soziala sustatu behar dela, eta sindikatuok eta eragile sozialok ere eztabaida horren parte izan beharko genukela eta horretarako bideak izan behar ditugula. Baina eurek progresibitatea handitzeaz aritu dira, ala ere ez dute bestelako zehaztasunik eman, hauteskunde kutsua aipatuzu, uste duzu hauteskundeak baino lehen argipenik egongo dela? Ez dakit, horrela eztabaida irekiko dela iragarri baldin badute, posiblea da, ez, buruan zerbait izatea, baina progresibitatea hitz egingo baldin bada, aipatu ditut, zenolako neurriak hartu beharko liratekeen, eta batez ere enpresa irabazien gainean badago asko betzeko, gaur egun ikusten ari gara enpresariak diru asko irabazten ari direla, baina gero diru hori ez da behar bezala bideratzen berriro ere zergak ez dituztelako ordaintzen, ez? Eta enpresariek zerga gutxiago ordaintzeak ez du esan nahi ekonomian diru gehiago inbertituko dutenik, ez du esan nahi ere enplegua mantenduko dutenik, esan nahi duena da, azken batean, enpresarien poltsikoetara diru gehiago joaten dela, ez? Eta, eskandala engarria da, hainbat ere mutan, eta, aste honetan bertan ezagutu, aste honetan ez, egun hauetan bertan ezagutu ditugu, hainbat banketxen diru irabaziak, eskandala engarria daena da, zenolako dividendo banaketak izaten ari diren hainbat enpresetan. Eta benetan progresibitatea hitz egingo bada, horretan erreparatu behar da, dividendo banaketa horiek mugatu edo debekatu egin behar dira, eta enpresek ordaintzen dituzten zergak handitu egin behar dira. Eta gaiz aldatuta Garbine, beste kontu bat iritzita, Bizkaiko metalgintzak badu hitzarmena, eta harrotasunez kontatu duzue hori. Bai, harrokeriari gabeko harrotasuna dela esango nuke, ez? Azken batean, sindikatu honek lan handia egin du Bizkaiko metalean, azkenean lortu den eta ireki den greba eta mobilizazio ziklo hori elikatzeko, langileek oso ondo erantzun dute, langileek oso argi zeukaten Bizkaiko metalean hitzarmen duin bat nahi zutela, eta langileen greba eta determinazio horri esker, patronalak bere jarrerak mugitu behar izan ditu, eta jaurlaritzak ere, gatazkaren hasieran ertzantza langileak erreprimitzera bidaltzetik, beste jarrera bat hartu behar izan du, ez? Azken batean langileen borrokak
posible egin du Jaurlaritzak ere beste bitartekaritza jarrera bat hartzea eta eduki duinak mahai gainean jartzea eta horrek patronalaren jarrera ere aldatzea ekarri du, egoera desblokeatzea ekarri du eta hitzarmen oso duin bat sinatu ahal izan dugu, ez? Hitzarmen horrek azken batean aurrera pauso nabarmenak dituelako, hitzarmenaren iraunaldian KPI-aren araberako soldata egoerak bermatzen dira, lanaldi murrizketa dago, subrogazio eskubidea zabaltzen da eta bestelako hainbat onura sozial ere. Horregatik, azaldu izan gara, esaten nuen bezala, harrokeriarik gabeko harrotasun horrekin. Eta greban gertaturiko istiluak, aipatu dituzu moduren batean ez, nola Jaurlaritzak polizia ere bidali izan duen, ez, langileen kontra egiteko, eta salatu zuen nola hitzarmena negoziatu artean langileak deklaratzera deituak izan direla. Bai, eta hori, guzti salagarria da, ez? Ikusten duguna da, gehiegitan, borroka sindikalaren kriminalizaziorako joera bat egon badagoela, erakutsi da eta egoerak erakutsi du kriminalizazio horrek langileak bere borrokaren karriletik ez dituela ateratzen, oraingoan ere horrela izan da, baina hor oraindik badago bide judizial bat edo ibilbide bat eta egoera horiek salatzen jarraituko dugu, ze iruditzen zaigu borroka sindikala guztiz zilegia dela eta ezin dela inoiz kriminalizatu. Eta metalaz, orain Gipuzkoako hitzarmena faltatuko litzateke, ez? Hor zer espero da? Gaur arte adeik erakutsi duen jarrera, egia da negoziazioak ez duela oraindik ere bide luzerik egin, baina orain arte patronalak erakutsi duen jarrerak Gipuzkoan ere greba eta mobilizazioaren bidera eramango gaitu, ze gaur-gaurkoz ez du inolako borondaterik erakutsi hitzarmen duin baten negoziazio erreal batean sartzeko. Eta gero, Bizkaiko kasura bueltatuta, ez, gero beste hainbat esparrutan ere errepikatzen dena, ela kritiko izan da, ez, beste urte batzutan gertatu ez, bezala, aurtengoan, ez, hitzarmen honen prozesuarekin, eta lortu direnekin ere, ez, horren gainean zer duzu esateko? Egia esan, hitzarmenaren edukiekin baino estrategiarekin dauka zer ikusia, ez? Hemen deliberatuki elak hasieratik bere burua intersindikaletik kanpo uztea erabaki du, elak hasieratik alde bakarreko bide bat egitea erabaki du, gure ustetan hori arduragabekeria bada, ze horrek langileen indarra ahuldu besterik ez duelako egiten, baina, elak hori jarrera hori hartu du eta elak grebak deitzeko asmo edo borondate izan arren, gero grebak lantzeko eta grebak egikaritzeko eta greba horiek aurrera ateratzeko ez du indar hori erakutsi, ez? Eta nik uste dut eta esango nukena da, sektoreko langileek, Bizkaiko metalekoek oso garbi ikusi dutela, benetan greba horiek zein zuen artean atera behar izan ditugun, oso garbi ikusi dutela sindikatu honek greba horiek eta mobilizazio horiek aurrera ateratzeko egin duen lana zein izan den, eta baita ere oso argi ikusi dutela, elaren jarrera zein izan den, eta ela benetan ez dela egon, hitzarmen horren negoziazioan pentsatzen, gehiago izan duela burua, ondorengo eguneko kritiketan pentsatzen, greba horiek aurrera ateratzen baino, ez? Gainera, orain Bizkaian gaudela, ez, zaharretzetako langileak grebara dituzte elako sindikatuko kideek, baina hor ere bazabiltzate lanean, ez, sektore feminizatua da, ez, honek irekitzen duen bestelako argazki batekin, zein da egoera? Guk ere hainbat greba eta mobilizazioen izan ditugu, eta hemen ere alde bakartasun horren beste adibide bat izan dugu, ez, gatazka honetan, baina guk garri ikusten duguna da, sektore feminizatuetan eta batez ere zaintzari lotutako lan hauetan gertatzen ari dena dela lan horien debaluazio bat badagoela patronalaren ikuspegitik, patronalarentzat lan hauek balio gutxiago daukatela, etzaiela aitortzen daukaten balio politiko, ekonomiko eta sozial hori, eta horren atzean dagoena da, borroka oso eredugarriak aurrera eraman alen, arren hainbat eremuetan, kostatzen dela egoera hori desblokeatzea, hitzarmenak desblokeatzea, ez? Atzean dagoena da, batetik langileak, eta kasu askotan langile migratuak eta emakumeak nagusiki, esplotazio egoeretan lan egitera kondenatu nahi direla,
Baina era berean ere, honek zaintza eremuko eta zaintza ereduaren inguruko gogoeta sakon batera eraman behar gaitu, ez? Guztiok gure bizitzaren momenturen batean zainduak izan beharko dugu, eta langile hauek, lan baldintzak kaskarra hauetan lan egiteaz gain, gaur-gaurkoz zaintza eredu duin bat ez daukagu bermatuta, ez? Ez da egon, apusturi, zaintza sistema publiko komunitario bat eraikitzeko edo sortzeko, zaintzarekin negozio egitea bilatu da, zaintza privatizatua dago, eta guzti horrek eraldaketa sakon bat eskatzen du, ez? Ereduaren inguruko gogoeta sakon bat bultzatu behar da, eta horrek ekarri behar du emakume horiek lan baldintza duinetan lan egitea ere. Egia da, sektore feminizatu horietan, zaintzari loturiko eremu horietan, hitzarmenen aldeko borroka eredugarriak aurrera eraman arren, hitzarmen horien desblokeoa kostatzen dela, baina egia da ere honek ez duela atzera bueltarik, ez? Emakume horiek ulertu dute eta badakite oso ondo borrokaren balioa zein dan, alduntze kolektibo bat ematen ari da emakume horien artean, eta lehentxo edo geroxo, egoera hauek desblokeora eramateko indar eta determinazio nahikoa dute, eta horrela izango da, eta gaina horretan ere eragina izan du ere, mugimendu feministak azken hilabete urteetan herri honetan egin duen lana eta egin duen ekarpenak ere. Desblokeatzeko diren hitzarmenak aipatu dituzu, ez? Hauek ere beste hainbat sektoretan aurkitu alditugu. Borroka ziklo berri bat zabalduko da, edo zabaldu da 2023 urte berri honekin? Egia esan, aurrekaririk gabeko borroka ziklo batean gaudela esan dezakegu, eremu sindikalari dagokionez, hainbat eta hainbat sektoretan, 30 sektore ingurutan, irekiak daudelako borroka sindikal horiek, eta hori, azkeneko 2 ikasturtetan gertatu da nagusiki, ez? Zergatik gertatu da, ikusten dugulako patronalaren aldetik, badagoela borondate argi batez ere soldatak eraisteko, soldatak erasotzeko, zailtasunak izaten ari garela soldaten erosalmena bermatzeko, hori da korapilo nagusietako bat, eta horren aurrean ezinbestekoa dela gatazkak ugaritzea, ez? Eta hori da gertatzen ari dena, eta momenturen batean, borroka sindikaletan ematen ari den ugaritze horrekin batera, pentsionistak ere egiten ari diren mobilizazioekin, mugimendu feministarekin, berriro ere konfluentzia momentuak bilatzeko garaia iritsiko dela, eta ia esan horretan gaude, ez? Pentsionistak aipatu dituzu, ez? Orain erreformak abian daude bai Espainian, baita Frantzian ere, ez? Frantziako kasuan, eta Ipar Euskal Herrian mobilizazio handiak ikusten gabiltza, zuek ere mobilizazioa deitu duzu, ez? Ze balorazio egin daiteke, ez? Bi lurraldeetako prozesuak ezberdinak badira ere. Egia esan, Frantziaren kasuan, ez, Macronen gobernuak adierazi du borondate argi bat pentsio sistema publikoa ahulduko duen neurri berriak inposatzeko, jubilazioa adina atzeratzearena edo jubilazioa kobratzeko baldintzak zailtzearena, eta horrek ekarri duena da erreakzio handi bat eta sindikatuak mobilizatzen ari dira eta mobilizazio horien parte da nola ez. Eta Espainiar estatuaren kasuan ikuskizun dago oraindik ere erreforma hori ze terminotan etorriko dan. Egia da, azken urteetan, gutxienez azken 5 erreformetan, hainbat neurri atzerakoi ezarri izan direla eta pentsio sistema publikoa ahulduz joan izan dela. Orain, badirudi eskriba ministroak beste ate bat gehiago ireki nahi diola pentsio sistemaren edo pentsioen kontrako erasoaldi horri, eta batez ere kotizazio urteak, pentsioa kalkulatzeko kotizazio urteak 30 urteetara atzeratzeak murrizketa larri bat ekarriko lukelako, ikusi behar da hori zertan gelditzen den, baina egia esan pentsio reforma termino horietan balin badator, murrizketa berriak izango genituzke, eta murrizketa berri horien aurrean erantzune sozial bat antolatzea beharrezkoa izango litzateke, ez? Orduan, badaukagu batetik, pentsioen erreformarena, beste alde batetik erosalmenaren galerarena eta bizitzaren garestitzeak nola eragiten ari duen, zerbitzu publikoetan izaten ari den
pixkate desmantelamendu edo eraispen prozesu hori, guzti horrek sortzen duena da errealitate sozial bat erantzunak eskatzen dituena, ez? Baina egia da horrelako erantzun orokor edo konfluentzia momentuak bilatzerakoan, horretarako arrazoiak egoteaz gain, giro sozial eta baldintza batzuk sortu behar direla eta horrek eskatzen dituela sindikatuen eta eragile sozialen arteko gutxieneko adostasunak. Eta ikusiko dugu halako adostasunik aurtengo ikasturtean? Denborak esango du, ez? Denborak esango du, ze egia esan egoerak larritzen jarraitzen balin badu eta negoziazio kolektiboaren bilakaerak blokeo egoera hori gainditzeko ezintasun horretan jarraitzen balin badu eta egoerak esango du, baina egia esan sindikatu honek behintzat beti bilatuko ditu olako konfluentzia momentuak eta erantzun orokorragoak. Osondo, honekin hemen utziko dugu elkarrizketa Garbine, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eta laster bueltatuko gara jarraian solasaldiari ekiteko. Aupadan hori, zugakoan enaz, eta animatu egiten dutzuet ez dira gai gure bideoklipa ikustera. Ez dira gai azkenean emakumeak sufritzen dugu zen hainbat bidegabekeri salatzeko abestia da eta espero dugu gustoko izatea. Bezarkada bat. Ez dira gai gure egia entzuteko eta agian ez dute nahi ikusi argia horma baten kontra dabiltza nahi eta zinaren erdian mugitzen dira azken aldian ez dute nahi gure bizia buruzagiak ez badira ez dira gai
30 urte atzeratz egin behar dugu. 80. hamarkadan Jose Bikuña Agirre Ataundarrak zuhaitz eta zuhaiska mota ezberdinez zurak jasotzari ekin zion. Ordutik 125 espezie bildu ditu eta orain Ataun Iker Kultur Elkarteak Bikuñaren egur bildumerekin erakusketa antolatu du. Ni oinarriko ikasketa bukau eta 14 urtekin baserrin hasi nintzen gurasoi launtzen. Baserrin jaioa naiz, 1935ko otsailaren 27an, eta 14 urtetik 23 bitarten baserrian aitu naiz. Baserriko ekintzabietan atentzio izugarri deitu zein, baserritarrak ilargikin zeukaten hartu emana. Edo zen gora beratako fikatzen ziren ilargin, bai azieiteko, bai landarea jartzeko, bai zuhaitza botatzeko, eozin gauzatako beti figatzen ziren ilargin. Horrek sortu zein har bat, eta har hori nahi dio pixka bat eantzun, jubilatzen aurretik hasi nintzen, mendia joan, zuhait mota desberdinei adarra moztu, eta horiek jartzen hemen ikusten intezuen bezala. Eta gero, horiek noiz bota importantea hori zan jakitea. Gue arbasoak ibiltzen zuen formula zan osto koskadunek, osto zabalak eta osto kizkurrek bota behar ziren hilberan. Eta osto luxek eta koska txikiko horiek hilberrin. Horiek nahi dudaba sortzen zidaten. Koska horien mugea nunda, koska hundik eta txikik tarte hori. Orduan, izan hon aukera bat, azpeitiar tipo baten iritzie jakiteko. Horrek, oinarritzen zan, egurre transversalki moztu, eta azalan ondo balin bat zeuken kolore desberdinetako biribilduna bat, hori esaten zioten gizena zutena bota behar ziren hilberan, eta gizenik ez daukatenak hilberrin. Esate baterako, aritzak badauke, gaztinak ere badauke, pagoak ez dauke, altzak ez dauke. Hemen Euskal Herrin daun, zuhaitzik, zaharrena, seguruik asko da agine, egurre dotorea, gorra, dentsidadea harri bezalakoa dauken aia, hori botatzezu trunko bat ureta eta harri bezala azpia juten da. Eta behin, sorian gebiltzela, hango monastegi baten, erakutsi ziduten, zoru bat horren oholak indakoa, ikusgarri. Haren brillu eta haren kolorek eta zan ikusgarri. Bai. Guk hemen itzaldi bat izan gendun, unibertsitateko tipo batek eman dakoa, harrek azaldu zion alderdi onak eta txarrak. Eta alderdi ona baino gehiago dauzke txarrak. Eta horren esperientzie badeu, horrek oston hemen dauke olioa, eta hemen da izugarrizko zueilea. Horren esperientzie Galizialden izan dien zute gehienak eta Portugalen izan die arbola mota horrenak. Orduan, hori jartzea mehezio, hor da. Alderdi ona, aguro azitzen dela eta papelerako erabiltzen da, eta bale. Eta gero esaten dute baita ere ez dula berriz aldau beharrik, baina hori ni dut egiten dut. Aldau beharri bere altzumatatik etorrikoa, baina ez aldautakoa bezala. Ordu bata pasata iritsi da asteleheneko solasaldiari ekiteko unea, eta horretarako hemen dauzkat albo banatan Esti Linares eta Carlos Renedo, eskerrik asko gaur gurera hurbiltzearren. Eta gaur hasteko, baietz legearen bueltakoei helduko diegu, izan ere PSOEk erregistratuko du legearen azken zirriborroa edo haren proposamena, bideo bat ikusiko dugu gaia kokatzeko eta helduko diogu gaiari.
Es el derecho que han conquistado las feministas en las calles y el consentimiento no se toca. Bueno, badirudi, asteburuan Unidas Podemosekin izandako negoziaketetan ez dela akordio batera iristeko baldintzarik izan, beraz, PSOE bere aldetik erregistratuko du zirriborra edo proposamena bera, jarraitu ahal izan duzue asteburuan negoziaketen kontua? Asteburuan zehar ez dut eta beste gauzetan enbilen eta baita ere deskonektatzen uste dut zainta eta autozaintzari buruz asko hitz egiten dugunok eta baita ere hor feminismoan sartzen den diskurtso hori uste dut garrantzitsa dela praktikatzea baita ere, baina bai gaur olatu, nahi banu edo banu ere, olatu etorri zait, eta pixkat birpasatzen, zer esan den, zer ez den esan, aurkitu egin dut, oso artikulu, nahia da ez dela emakumezkoen ahots bat, baizik eta gizonezko ahots bat, Ignacio Eskolarrek egiten du horrela birpasak eta oso sakon bat, zer suposatu egin dauen egitea agresio, abuso sexualen arteko desberdintasuna alde batetik, zen eta nik ez da esnakien, eta horrela esan beharko dut, lehen bortzak eta hitza bai agertzen zen eta geria zen lehenengo legeetan, eta gero moldatu egin zen, urtean zehar adibidez PSOEk ekarri egin zuen, moldaketa hori sistema penitenzialean eta esaten zuen baita ere biktimen, eta ipiniko dut komatzuen artean biktimea hitza, hau da, agresio sexuala jasotzen zituzten emakume orok, adibidez, biktima bezala esartzeko aldatu egin zuten bortzak eta hitza eta ipini egin zuten agresio sexuala hitza. Barezik eta momentu hortan esaten zenarekin lotuta. Eta gero Pepek berriro, etorri egin zenean berriro aldatu egin zuten eta berriro egite aldatu egin zen. Orduan, alde batetik ikusi behar duguna da, legedia berak eta nik jurista ez naiz eta honi buruz ez naiz hainbeste sartuko, baina egia da lege guztiek berrikuspenak izan behar dituzte. Eta nik hori hartuko nuke normaltasunez. Zergatik zen, eta azkenean diskurtsoa badirudi dela lege hau ez dela balio. Eta nik horrekin lotuta eta Podemoseri zemotatako jarrera izan dagoen, nik uste dut, zela jarrera pragmatiko bat, legeak berrikusi egingo barko da. Eta hori da, ez da lege batzuk gertatzen den modun, ez da bakarri lege hau. Beste legeak gertatzen dire modun eta lege guztia berrikuspenak egon behar dire. Eta hor, pragmatismo hori eta eztabaida hori ez da txartu egin dugun zerbait. Ez da berrikuspenak egin behar dira eta batzutan ez da sartzen diren eta nola txertatzen diren legeak, igual baita ere ez da sistema soziala ez dago prestatuta. Eta honekin, lotu gustatuko litzaidaken lotzea eta baita ere artikulu honetan agertzen da, bat ere ziki gertatu egin denala lehen bi egoera geneuzkan ez da hori identifikatzeko edo batez ere denuntzia edo salaketa hori pintzeko. Eta zen, edo abuso sexuala edo agresio sexuala. Ze gertatu egin da lege honekin esaten dugu, ez da agresio, ez da abuso, eta horrela ez gara sartuko, ez gara metatuko, indarkeria egongo den, edo penetrazio egongo den, edo nola gertatuko egingo den, baireziki ez da protekzio hori sostangatzeko eta bermatzeko emakumeari. Orduan, bi termino horik desagertzen dira eta gertatzen da bakarrik termino bat, eta da bortxaketa. Eta bortxaketa horrekin beste guztia dira agrabanteak. Orduan, non dago hemen koska eta zergaitik metatzen gara hainbeste zen eta lehen, pairatzen, bakarrik hartzen bagenituen, ez da, zer ziren agresio sexuala, horkilak asko zere zorrotzagoak ziren. Orain horkila, da, urte hauetatik beste horkila, eta danak zertzen direlako bertan. Non dago, nik uste dut batez ere, da, nortzuk dauden zen sistema judizialean. Eta nortzuk dauden zen, hau da, nortzuk diren epaiak. Eta zer motatako ikuspegia dekogun, baita ere gure sistema judizialean. Eta ikusten da, eta orain ekarrita lege hau, eta beharrezkoa zen lege hau, ekarrita beharrezkoa, eta nik uste dut, agerian agertzen den gauza bat dela, ezinbestekoa dela formakuntza. Genero formakuntza eta zehazki formakuntza feminista bereziki hau lantzeko. Bestela gertatuko dena da, eta gertatzen ari dena da, gakoa ez da legea da, nola
Epaile bat edo bestea, segun zein tokatzen zaizun, izango da, urte batzuk izango dituzu edo beste batzuk, eta horkila horretan mugitzen zarelako eta grabanteetan sartuko direlako. Orduan, berriro ez da, jaisten gara, ia diskurtso berdinean, ia bi terminoak desagertu egin dire, baina azkenean grabante horiekin ez badekogu ikuspegia eta ez badekogu formakuntza honi buruz, berriro suertatuko da. Orduan, nik uste dut eztabaida askoz ere sakonagoa dela, ez dela zenbat urte gutxiago edo geroago, baizik eta nola dagoen gure sistema judiziala eta ea dagoen prestatuta benetan ez da ikuspegi integratzaile genero ikuspegitik hartzeko. Eta ja, azkenengo, eta baita ere oso asko gustatu egin zait, eta honi buruz ez dut, eta nik baita ere nire burura ez da interpelatu egin, zein diskurtsu punitiboa dekogun. Hau da, nahi duguna da, gero eta urte gehiago izatea. Eta azkenean da, bueno, baina zenbat urte joango da kartzelara. Igual, itzin gorko genuke baita ere horrekin lotuta da, zein den gure sistema integratzaile, ea hori gero adibidez, ez da, zalak eta ipin egin diogun, ez da, gizonezko horiei, ze gertatzen da gizonezko horrekin, ea benetan, ez da, emakumezkoen erreparaziorako behar badoten, ez dakit, 12 urte, edo 11 urte, edo baldin eta behar dute bestelako errekurtsoak, errekurtso psikologikoak, errekurtsoak baita ere, ez da, gizon horiekin lan egiteko, igual baita ere uste dut ez da, albo batera utzi beharko genuke, hau da, zenbat urte, dela oso kuantitatibo eta gainera superficiala, baizik eta strukturalki nola garatzen den. Bai, gainera ez dakit 10 urtetik 9 urterako aldaketak, ez berez ez luke beste munduko ezer suposatuko, hori bai, ez esan duzu, eta juristek ere badiote nola lege guztiak aldaketak izaten dituztela, ez, aplikatzen diren momentutik, eta errebisatu egin behar dira, eta horiek aldatzen joan, baina badirudi kasu honetan, eta zigorren kontuarekin agian komunikabidetetik ere arlo horretako publizitatea ez, baina horri enfokatu gura izan dela eta horregaitik jendeak horretaz bakarrik hitz egiten du. Gero ere Unidas Podemosetik ikusi dugu ez, kortean nola onarpenaren kontua ez dutela nahi ukitu, hala ere PSOEren bueltako berriak badoaz zigorrera enfokatuago. Bai, izatera bai, hor, eskumatik ere bai, egon dela ofentzia bat, eta nahi izan dute kokatzea parametro horietan eztabaida, eta nire bat nator estirekin, nik uste legeak erantzun duela impultso politiko bati, batez ere mugimendu feministak eskautako agindu bati, eta gero horrek baditu ondorio batzuk, kasunetan gaude ondorio juridiko-teknikoan inguruan hitz egiten, ni ere etortzen dut, ni galtzen nahi zela hor, baina uste dut egokitu behar bada, egokitu beharko da, eta hor ez dagoen behar arazorik, eta egia dagoelain PSOEk ere nahi duela azkar izatea, dagoelako hor eztabaida politikoa. Baina bat nator, esaterekin, hori dela arlo bat edo parte bat, baina badaudela beste aspektu batzuk, ez? Direla zanbodu integralean, nola lantzen dugun, eraso matxista hauen aurrean, babesa emakumeari, formakuntza ez, honen inguruan egin dugu hemen. Nola da posible botere judizialan dauden gizonek esatea ez dutela behar formakuntzarik. Guztiok behar dugu formakuntza egokitzeko gure lana eta egiten dugun lan profesionala bestelako begira bati eta haiek ez dute behar. Eta uste dut hor, askoz integralagoa izan beharko zen eztabaida, jakin da, beharrezkoa baldin bada legea berraztertzea, erantzuteko impultso politikoari, egin beharko da. Baina hori, aipatzea hori, nola eskumak ere erabiltzen du, inkluso olako elementuak, normalean eskumak ez da izan aintzindaria olako espazioetan, baina ikusten badu ere bai aukera dagoela, odola edo pizkator ere bai kokatzeko, hor kokatzen du eztabaida eta gainera bakarrik parametro punitiboetan. Eta, nik lortu behar dugula, eztabaida beste parametro asko integralagoetan kokatzea. Eta honetan soeren jarrera bera, ez? Zaporrat badiruela dantzan badela ez Unidas Podemosek argi du zer nahi duen, baina soek ematen du ez hori zer nola uler daiteke hori? Azkenean presio soziala handia da, eta unerotan ez da, eta aipatzen zenun bezala, non ipintzen ari gara orain foku guztia da, sistema punitiboan eta bereziki zenbat urte, gutxi edo geroago, edo gehiago izatea. Eta ni beti ere horrelako
egoeretan, bakarrik urtei buruz hitz egitea, kentzen diogu diskurtso guztia, diskurtso feminista, eta benetan zer dan, non dagoen arazoa. Eta arazoa da gure sistema, judiziala, ez judiziala, gure sistema, egitura matxistetan egiteratzen dagoen. Eta askotan, horri buruz hitz egiten dagoenean, eta Carlosek aipatzen zuen modun, badirudi dela diskurtso populista bat. Baina benetan diskurtso populista da esatea, azken finean, urte gehiago asko sobe. Eta egia da, egon behar dela erreparazio bat, eta egon behar dela salaketa, eta horri buruz berra egin behar dugu, baina nik uste dut, beti ere, edo zein, salaketa dela medio, garrantzitsuna da zer egiten dugu horrekin. Eta ez dela bakarrik zenbat urte. Eta da, beti hori gatazka oso modu superficialean etortzea. Baina egia da, adibidez, alde batetik, lerro ultraeskuindarraren zait, perfecto datorkio, horrelako zirrikituak ikustea eta erabiltzea diskurtsoa, eta bereziki eta hor dago beste gauza garrantzitsu bat, feminismoaren, feminismo mugimenduaren kontra eta talka egiten dauen, mugimendu oso, eta lehenetik, zeuskaten horrelako marrakalak eta nabardura guztiak hemen ikusten ari gara, eta bereziki Unidas Podemos hartu egin dute lege hau haien bandera modu, haien pin. Eta badaude lege batzuk, bata dago bestera joaten da, baina lege hau zehazki, eta gainera niri pertsonalki azerratzen zaidan zerbait, gainera lotzen dugu Irene Monterorekin. Badirudi dela Irene Monteroren legea, eta ez da mugimendu feminista, eta nik uste dut, berak ez dagoela ez da ipini etiketa hori, baina egia da batzutan bandera hori hartzen dagoela, eta nire ikuspuntua da, baina benetan ez da emakumeok orok behar genuen lege bat zen, non legea, eta hor dago nik uste dut PSOEk egin dagoen, azkenan sartu egin da pilota erretan eta zigorrera bakarrik urbildu egin da, eta nik uste dut batez ere legea behar duena da. Nabardura gehiago, non zer egiten dugu adibidez portzatzaiekin, nola integratu, nola birmoldatu, zer egin erreparazioarekin, jaso izan duten, adibidez minarekin, errekurtso psikologikoak oso eskazak dira. Eta bakarrik eta ikusi behar dugu, gure gizate sistema bereziki hartzen dagoena bere kontun, genero indarkeria pairatu izan duten emakume orok, baina ez indarkeri sexuala jartzoa izan duten emakumeek. Eta oraindik ere tabu sozial bat, orduan igual behar dugu formakuntza orokorrean gehiago, igual behar dugu, hor legeak uste dut dagoela espazio oso garrantzitsu bat bereziki behar diren berrikuspen horiek bertatik joateko. Ezain beste zigorrera urtetara, eta are gehiago, logikoa da egin den horkila hori, eta lehen aipatu ziren bi terminoak, termino batera erbildu egin dutena, eta egiten dutena da agravanteak. Non dago goz, nola aztertzen dugu eta nola diagnostikatzen dugun egoera hori. Eta ipatzen zuen pedagogia ere hori importantea da, legeak momenturen baten zarratuko dute, eta gizarteratzerako orduan jendeak uler dezan, ze badirudi, edo ematen di sentsazioan niri behintzatez, halakoekin azkenan ez duzu abertzemetan zein den legaren funtsa. Bai, gaur ekokatzen ez da bida, bakarrik parametro punitiboetan, eta hori uste dute argi dago, hor batzuk interesa da hor kokatzea, eta jakin da gainera, gure zigor sistema honetan badaude aukera asko ere bai ateratzeko espetxetik lehenago edo beranduago, nahi duk, ematen du epaileak jartzen duen espetxe zigorra zagoren daude esaten ez, berra zertu dira eta ez dakizen bat atera dira kalera, eta berra zertu balik ere bai atera aldirare kalera, edo ez, orduan uste dute kokatzen ez da parametro horietan oso murritza dela, eta gaina nik jarriko nuke gehiago fokoa, orain dela gutxire bai ikusi dugulako Albesen kasuarekin. Ez da bakarrik erasotzaileari jartzen zaion zigorra edo jarraipena da ere bai, emakumeari jarri behar zaizkion bitartekoak ez ikusteko hori, salatzeko eta jendarteak sinisteko, egin behar diren, hori, uko egitea gauza batzuetara, etengabe, justifikatzea, daudela egiten salaketa bat, sinetarri izateko, beste gauza asko geratu behar direla bidetik. Eta uste dut, batzuen interesa dagoela hor, bakarrik
hau da gaizkilea eta hau dira urteak, baina egoera oso larria da eta eztabaida soziala izan beharko zen askoz integralagoa. Eztabaida hau hemen utziko dugu, izan ere ziurrenik berriro heldu beharko diogu hurrengo astean oraindik ere, eta Laster Arabako Mendiak Aske plataformako kide batekin egingo du konexioa, hala ere aurretik gaia bera kokatzeko bideo bat ikusiko dugu, izan ere ikusiko azken asteetan albiste pilo bat, parke eolikoen bueltan, transizio energiko azazko hitz egiten da, beraz ikusi dezagun Arabako mendietan zer gertatzen ari den, azaz eta bueltan jarri gura den parke eolikoa eta jarraituko dugu eztabaidarekin. Labrazako eta Azazetako parke eolikoek ingurumenaren alorrean argi berdea lortu dute. Eusko Jaurlaritzak emandako datuen arabera, instalazio berriztagarri horietako bakoitzak 40 megabateko potentzia du, eta Euskal Autonomia Erkidegoan 2006tik abian jarri diren era horretako lehen instalazio eolikoa dira. 3 proiektu eoliko zari gara eta 3rek bideratua dute ebakuazio linearen konexioa lehendik dauden azpiestazioetara. Jaurlaritzak deritzo horrek ingurumenaren gaineko eragina murrizten lagunduko duela. Sortuko den energiarekin 107.000 etxebizitza baino gehiago hornitza aurre ikusten da. Azken xehetasunen berri eman du Arantxa Tapia Jaurlaritzako ekonomia garapeneko sailburuak eta nabarmendu du oraindik prozesu luzea izango dela. 2024aren bukaera 2025 hasierarako bien obrak martxan lirateke. Proiektu honatzean Aixeindar elkartea dago Iberdrolak eta Eusko Jaurlaritzak energiaren euskal erakundaren bitartez osaturiko elkartea. Bestalde jakina da Arabako Foru Aldundiko ingurumen eta hirigintza sailak beste bi erakunderekin batera mendialdeko biodibertsitateari buruzko azterlan bat egingo duela. Testuinguru honetan Arabako Mendiak Aske elkarteak kontzentrazio bat egin du kanpezon. Babestu beharko litzatekeen biodibertsitate ugaria eta aberatsa duten ekosistema naturalak dituzten habitaten foru politika erratiko eta suntsitzailea salatzeko. Arabako Foru Aldundiak Gasteizko mendietan megazentral bat eraikitzeko atea ireki izana salatu dute. Horren eraginak atzerezinek izango liratekeela iritzita. Ildo horretan naturgune biziak, osasuntsuak eta bioanitzak aldarrikatu dituzte. Bada gaiari helduko diogu esan bezala Arabako Mendiak Aske plataformako kide batekin, Inigo Leza dugu pantailaren beste aldean. Kaixo, Inigo? Kaixo, egunon. Egunon, tira aritu gara hitz egiten, badirudi estali nahi dela eta proiektu aurrera atera nahi dela, esanez, ez dela ingurumen inpakturik gertatuko Arabako mendiotan, zein da baina benetako egoera? Ingurumen inpaktu ebaluaketa egin denean edo Arabako Foru Aldundiko teknikariek esan dute inpaktu oso latzak izango dituztela, izango lukela olako zentral eoliko bat jartzea Gasteizko mendietan, eta horri ez diote kasurik egin eta bide eman diote Azazetako zentral eolikoari. Eta orain hori gutxi ez balitz, jarri nahi dute beste bat alboan la minoria deitzen diotena, baina izango zen mendizerra guztia azkenean betetzea eoliko erraldoiekin, 200 metroko eoliko erraldoiekin. Halakoak bertan eraikitza edo bertan halako parke bati bide ematea, protesta asko egin dituzu azken aldian gainera, ingurumen inpaktua edo inpaktua gertatuko dela esanez. Hori da, inpaktua oso latza izango zen, azkenean enpresa hauek gure mendien jabe egin nahi dute, eta hori saiestu behar dugu, bai edo baiz, dauden proiektu guztiek suposatuko lukete mendizerra guztiak akabatzea, horren hasi dira Arabarekin, baina edatzen ari dira Gipuzkoa eta Bizkaiara, Nafarroa ikusten ikusi dugu nola dagoen, Iruñatik bera, orain Iruñetik gora ere
zuen nahi dituzte mendizarra guztiak. Eta azkenean hau ez da inongo transizio ekologikorik, edo energetikorik. Hau da, beste muga bat zeharkatzea eta enpresa erraldoi horiei ematea gure natur eremuak, ez. Eta bukatze aldera, guzti hau plan sektorial baten faltan, edo plan sektorial berritu baten faltan gertatzen aria, nola da posible hori, ez? Gainera horrez gain manifestaziorako deia ere luzatu duzue. Tuko dugu solasaldiarekin, konexioan arazoren bat dela bai, hau terrialena. Jarraituko dugu ekingo diogu solasaldiari. Hala eta guztiz ere, klabe batzuk bai eman ditu, ez? Makro hitzaren azpian kokatu genezaken proiektu bat, ezarregura da Arabako mendialdean, beste hainbat proiektu ere iragarri dituzte beste toki batzuetan joango liratekeenak. Baina, kasu honetan, ez, badirudi inpaktu handi izango dela, jendea mobilizatzen ari dela, hori ez daiten horrela izan, baina aurrera jarraitzen du proiektuak. Bai, nik esango dugu, lehenengoa justo moztu denean atera duzun gaia, zeregin horretik behar da lurralde plan bat. Osa, planifikazioa beharrezkoa da, edozein arloan eta energiaren arloan ere bai. Ditzen zaite izugarria, egotea planteatzen da makroparke eolikoak plan bat egin barik. Eta industria elementua ez dela bakarrik paisajistikoa, ze batzutan ere ematen du hori, paisajistikoa dela inpaktua edo biodibertsitatean dagoen inpaktua, hor daude elementu asko da. Nun jarriko ditugu zentral horiek, zertarako, zenbat energia behar dugu, nora eraman behar da energia hori, nun kontsumituko den, logika dauka jartzea Arabako mendietan gero kontsumitzeko beste hirigundeetan, bai ez, hori dago kalkulatuta, horretarako behar da plan bat. Eta nik uste dute transizio energetikoa beharrezkoa dela, hori ez dago zalantzarik, baina transizio energetiko hori izan behar da justua. Ezin duguna errepikatu berriro da, eredu aldaketa bat, berriro ere gutxi batzuk asko irabazteko eta herritar gehienok berriro galtzeko. Eta justu izateko, nire ustez gutxienez izan behar da planifikatua, egon behar da planifikazio bat, izan behar da demokratikoa, hau da, jendearen parte hartza ere bai onartu behar da, eta herritarren iritzia jaso behar da, eta nire ustez publika izan behar da, berriro egiten badugu dena, enpresa jakin batzuen mesedetara, eta hor dago ja, Iberdrola hor tartean, nola ez alderdi batzuen babesarekin, ezin da izan justua. Berri hongo da, erantzuteko batzuen interesa eta ez gehiengoaren interesa. Eta nik zetor hor kokatu behar dela eztabaida eta egotea ja planifikatzen parkeak beste etxeko lan guzti horiek egin horretik, niretzako ez da bat ere logikoa. Gainera ez, klima larrialdia, energian trantzizioa egiteko beharra, nik uste dut geroz eta barneratuago daukagula, baina hala ere, halako proiektuen atzean ez, beti daude inbertsio funts handiak, enpresa handiak honen atzetik, eta esan du ez, 200 metroko eolikoak eurak izango liratekela bertan jarri nahi dienak, ez da edo nolako kontua. Ez da nolako kontua, baina ala eta guztiz ere ez da, ipini behar dugu fokuan EAJak baita ere eramaten ari dagoen azkenengo urteetan ibilbidea, ez da. Eta non ipintzen ari da bere joku guztiaz, eta hemen bai egia da dela alde batetik, ez da, biodibertsitate hori nola sostengatu eta nola mantendu eta zenbatatako planifikazioa, zenbatatako programak ere egin behar ditugun, baina baita ere atzean zenbatatako politikak daudezen. Eta horrekin lotuta, ez da, ikusi behar dugu, azkenengo urteetan non AJak, ez da, eta baita ere pixka bat ikusita hurbileko hauteskundei begira, ez da. Eramanari den azkenengo ibilbidea sistema kapitalista bereziki sostengatzeko estrategia oso desberdinak egiten, eta horrekin lotuta izaten ari gara, ez da, osakidetzarekin izan dugun, ez da, erronka hori, nola dagoen orain osakidetza, non orain dela hainbat urte zen, espazio oso seguru bat, espazio publiko, eta baseri den bertako bilbidea eramango luken, eta ikusi egin dugu nola azkenengo urteetan poliki-poliki
Beti ere, baita ere ez da, zerbitzu publikoekin eta ongizate zerbitzuekin lotutako daudezen errekurtso guztiak ikusten ari gara, bertara ez daudela estrategiarik, daukagu adibidez, zerbitzu sozialen legea 2008koa. Ez dauka zer ikusi 2008ko errealitatea orain dekogun errealitatearekin. Eta ja, ipintzen baldin badetu hainbat egoera, eta orain ja, ipinita konkretuki egoera honekin, baldintzatzea horrelako enpresa multinazional batzuk egitea parke eolikoak edo dena delakorik izan ditugu, baita ere, Zaldibarrekin kontuarekin gertatu egin zena dauzkagu. Hainbat, nabardurak non ikusten dela ibilbidea espresiki nora doan. Eta jadanik, Europa mailatik eta hainbat erakunde, elkarte eta baita ere honetan, adituak direnak esaten digutena, kontuz zer egiten ari garen. Eta, jadanik askok pairatzen ditugu, eta pairatzen ari da klima aldaketa, eta nabargarria dela klima aldaketa dagoela, eta sufritzen ari garela, eta biodibertsitatea asko mintzen ari garela, baina adituek esaten ari du, kontu zer egiten dugun orain, eta gerora zer datorkigu. Eta badirudi orain interesatzen dena da, inbertsio, ekonomiko, eta ale batetatik pribatuak izatea edo batez ere sistema pribatu horretara jutea. Orduan, hor nik uste dut ez bakarrik arlo honetan, baizik eta arlo guztietan ibilbia dela badirudi enpresa pribatuen sostengarritasuna ez hainbeste gizarte edo baita ere dibertsitatearen sostengarritasuna. Eta, uste dut hor presio soziala egon behar dela, bereziki gauzak ez aragotzeko eta bestelako, edo jadanik gelditzea uste dut izango dela ezinezkoa, baina mutxinez planifikazio bat egitea. Bai, ez, baina ikusten du jendea badela prest ez, esateko hau ez da horrela egin behar, beste modunetara egin behar da, eta ez eolikoekin lotuta, ez da azken hilabetean edo izan zen, Madrildik ere ez, balako planak errazteko, beste lege bat edo atera zuen, hala ere, apaldu egiten zen horretan asko gizartaren parte hartzea ez, eta herritarren parte hartzea ez, eta berriz ere, zuk aipatutako helburu horiek atzean direla ematen du. Gainera hemen ere egon zen dela gutxi eztabaida, Tapia legearen inguruan eta horrekin albidetzen zela udalerrien gainetik bestelako erabakia zentralizatzea kasu honetan Eusko Jaurlaritzaren esku. Komunistotaren atzean dagoela egon behar da ereduen inguruko eztabaida bat soziala eta nik uste energiaren kasuan alde batetik trantsizio energetikoa ez da bakarrik pasatzen berriztagarri erraldoiak egitetik. Energia jasangarriena da kontsumitzen ez dena. Lehenengoa egin balko genuka hausnarketa bat, hurren urteetan nola jitsi gure kontsumo energetikoa. Eta bigarrena, ekoizten energia hori garraiatu behar da. Logikoa da kokatzea leku batzuetan, populazio gutxi dagoen eremu batzuetan gero eramateko beste leku batzuetara. Ikusi dugunean adibidez Espainiako leku batzuetan egon dien arazoak ez, eremu ez populuetan bakarrik jartzea plaka solarrak gero eramateko hirigunetara, ez dauka zentzurik. Agian estrategia izan behar da tokian tokiko ekoizpena, asko ez gehiago zentratuta behar konkretuetan. Eta nik izan da dela bi ikuspegi, alde batetik dago Tapiaren ikuspegia dela desarrollista eta dela berriro ere negozioa dago, orgoaz aprobetsatzea aukera dago ere bai, berriro negozioa eta enpresa batzuen esku usteko behar dugun bitarteko nagusia dela energia eta berriro apostua dela esku pribatutan egotea, eta dago beste eredu bat dela, goaz planifikatzera, goaz pentsatzera zer behar dugun, eta goaz gero dauden aukera eolikoekin, plakerrekin, aerotermiarekin, planifikatzera ekoizpen hori modu logiko batean. Eta uste dute, beti esaten duguna, trantsizioa emango da. Gure esku dago trantsizio hori izatea batzuen alde, hau da, gehiengoaren alde, edo gutxi batzuen alde. Eta kasu honetan, argi dago batzuen eredua dela berriro, enpresa batzuen esku, ustea dauden irabaziak eta guztiok beratzea kalte ekonomikoak, medioambientalak eta sozialak.
Gainera, beste arlo bat ikutzeko, honen eredu honen argazkiare badabiadura handiko trena, iragan astean ikusi genuen nola Arrasateko leize txikiko ban, apurketa batzuk gertatu ziren, eta horren aurrean Zupiriak, Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak esan du, espeleologoek bazuten baimenik bertara iristeko, abiadura handiko trenak ez ditula horiek eragin, hori gainera, eskutatu nahi dela, gizarren horrean agian barkamen eskatzeko ere garaia. Baina, horrelako, eta are gehiago, eta oso modu apaigarrian gertatu izan Zaldibarreko zabortegian, eta hor, nork zeukan erantzukizuna, erantzukizuna dako enpresarek, guk ez dako nork ematzen dute baimenak, nork egiten dute ez da azken finean hor diagnostikoak eta ikerketak, nork erantzukizun publiko bat dago, eta erantzukizun publiko bat modun, eta gainean politika modun, eman behar duzu erantzun bat. Orduan, noski daukatela erantzukizuna, noski izan behar dute zerbait, eta noski ikerketa batzuk egin behar dituztela, ezta? Baina baita ere, ez da Carlosek aipatzen zuen nortzuk gara gehiengoak, nortzuk gutxikoak. Eta ni baita ere, pentsatzen, honi buruz askotan hitz egiten dugunean, badirudi, dela hain gai abstraktoa, eta badirudi ez dagoela hurbileko ez da gai modun, batzuk asko pasatzen, eta ni batzutan sartuko naiz ni bertan, eta ipintza denok egiten dut, eta nik ez dut egiten, bai nik ikbini behar den nire buruan. Ordan uste dut, hor, Carlosek ebetzen zuen modun, ez da zer den planifikazioa, eta noda bideatu errekurtso horiek, ezinbestekoa dela errekurtso formatzaileak eta pedagogikoak erabiltzea. Bestela, hau jaten da sakura. Azkenan, zein da, hau da, ez da puntaren izeberrak ikusten duguna, zer gertatzen da, dirua sartzen dela, eta guk behar duguna da dirua. Eta gainera, energia dekogu, energia behar dugula edo zertarako. Eta, Carlosek epentzen zuen galdera oso garrantzitsu bat, zertarako behar dugu energia hori, nola kontsumitzen dugu, zer erabiltzen dugu. Baina hori da, ohituren gauza bat, eta ohitura horiek ez baditu galdatzen, ikuspegi ez badugu aldatzen, pilota ez da geldituko eta jarraitu egingo dugu. Eta gainera, sustengatuko egingo dugu horrelako enpresak egotea, adibidez gure biodibertsitatea guztiz untzitea, eta azken denok pilota horretan sartzen garelako, eta denok beharrezkoa ikusten dugu, ez dakit, kontsumo igual ez direnak, oberenak edo ez direnak sustengarriak jarraitzea egiten zen, eta gaude ohiturein buruz hitz egiten. Gainera hor, ez talako tiraka ere, Laster Bilbora iritsiko da abiadura handiko trenaren proiektua behintzatez, sarbidea bera izango litzatekeena, horrek ere inpaktua suposatuko du hirian, eta ez dakit Leize Txikiko kasuan esaten zuen ez Zupiriak ez dela eremu babestu bat, ez Bilbo ere eremu babestua ez da, beraz, zer espero da? Induztetan daiko, batzutan ja, eskuman, eskola eskumaren jokamoldea errepikatzen dela, eta ja batzutan nahiko irengarria da, ez dik esan du, Zaldibar, HT, da esatea, gaude guztiok ikusten zein den ondorioa, gaude ikusten irudiak eta bideoak non kobazuloa dago zuntzituta, eta dirazpenak dira, ez da ezer gertatu, ez. Eta ja da, da pizkat, hartzea guztiok lelotzat eta ja pizkat ja irangarria edo mingarria izaten da. Eta nik zote jokamaldea dela, aldi batetik ez dik esan duena. Beti daukat interes bat, como gai estrategiko batzuk geratzea bakarrik aditu batzuen esku. Hau da, zuek herritarrak ez duzue hau ondo kontrolatzen eta guk badakigu zer egin behar den. Eta erabakitze eskubidea beti lapurtzea. Eta gero, jokamaldea da, ukatzea errealitatea. Zaudete ikusten hau, egon dela zuntxiketa bat, baina ez da existentu. Batzetaren kasuan, gaude, dirua eta dirua eta dirua eta dirua sartzen dara. Magu, ez egiten bat urteko luza, baina ondo doa dena. Ondo doa dena eta sartzen dugu urtero milioika eta milioika euro olako azpigitura batean, eta ez dugu egin salketa bat ea behar dugun, norentzat den, beharrezkoa den, zer izango den mukotasun etorkizunean, ez gaude ez da hori geltzen, eta Bilboren kasuan, ikusi dugu arrasaten baduela ondorio bat kulturala eta ekologikoa,
Eta Bilboren kasuan izango da beste hori, nire ustez ez dugula ondo pentsatu. Hori heltzen denean hirigunera, zanolako inpaktua izango duen gure hirian. Ez bakarrik nola sartuko diren, hor heltzen diren viajeroak edo horrela, baizik eta hirian bertan, hor dauden auzoak eta gaur egun bizitzen dagoen jendearen inpaktua. Hor desagertuko da edo ez trintxera bat, eta hor, momentu batean, auzo batzuk, eta beste batzuk lotuko dira edo ez, segun nola egiten diren gauzak. Eta uste falta dela, eztabaida bat lasaia eta sakona. Olako makroproiektuekin orokorrena eta gero fokoa jartzean, den meseden egiten ditugun olako inbertsioak. Eta eskuma ez dago parametro horietan, eskuma dago parametro batean, dirua, baina ez pentsatzea benetan hau finitoa dela eta momentu batean aztertu barko da ondo zein den gure eredua jasangarria izateko eredua bera. Gainera, atzetaren kasuan badirudi, Ruberak oraindik ez, luzerako emango duela ez, izan ere, badabiltza dirua sartzen ere, badira obra batzuk aspaldi hasi zirenak atzetaren bueltan, dagoeneko mantenurik ez denez egon, eta ez denez erabili, horrek ere kaskartzen hasi direnak, oraindik hasitakoa konpontzeko ere dirua sartzen ari da ez, hori nola uler daiteke? Nik, Carlosi lehen adituei buruz hitz egin dagoenean, eta ere, batzutan adituen pilotan ipintzen dugu, baina beste batzutan, baina badakizu hor aditu asko, ez da, bereziki nire unibertsitatean ez, baina ehatzeun, daude mila esain beste ez, baina badaude aditu asko, nire buruz asko dakitenak, ostras galdetu, eta gainera da, niretzako, beti ere esaten dugunean da, zerbait oso logikoa denontzako eta batzutan honi buruz hitz egiten dugunean, ez da, mai gainen honi buruz dala, baina zer esango dugu, norko joango da honen kontra? Ez da, adibidez biodibertsitatearen, ez da, sostengarritasunaren kontra. Norko joango da, baina ala eta guztiz ere, ez da, logikoa ez den hori, logikoa bila gure urtzen dute diskurtsoaren erabilera ez, eta zen Carlosen apeatzen zituen estrategia desberdinak erabili izan detenan, eta erabili normalan erabili izan dituzen, eskutua, ez hitz egitea, eta hori baita ere gure egunerokotasunean erabiltzen dugu. Ez badugu hitz egiten ez da existitzen, ezta? Baina, ostras, bai existitzen dela eta ikusi egin ditugu, ezta? Eta badaude hainbat adibide non guretzako ilogikoak direnak eta zertarako egiten dozu hau, gero pilota berdinean sartzeko. Adituek galdetu, segurenek galdetuek jakingo dute noranzkoak erabiltzea. Baina momentuan da, laburreko ez da, eta ez dugu askotan, gehiagora eta zen Carlosek aipatzen zuen planifikazio hori. Eta ez laburreko planifikazioa, baizik eta urteko eta iraganerako planifikazio bat. Hau egiten baldin badet, gero hori zer datorkit, ez datorkit. Baina ikusten duguna da, epe laburrean izango dut dirua eta diru hori inbertituko dut ez dakinon. Eta da hori sistema oso planifikazio lineala eta berdan ez dena sostengarritgatasuna. Baina ipintzen ari gade Euskadi maila, baina ikusten baldin badugu, estatuan ez dugu ez da hitz egingo, baina Europan eta mundu mailan normalan erabiltzen diren, edo zen erabakia da, bereziki dirura begira eta epe laburreko erabakiak. Hau da, orain sartuko da dirua eta hau inbertituko dut ez daki zertan. Baina, klaro, ez dugu ikusten zein den iragarpena gerora. Nola joango den gero, ez da, X urte pasata eta diru hori bestelako bideak egon aldira, bide hori sostengarria, igual momentuan ez dugu izango beste diru, baina gero, igual urteetan pasata, bai izango dugu bestelako diruak. Eta uste dut, batzutan dela umeak bezala, hau sartzen dut eta hau kanpora joaten da. Baina ez dugu hori epe luzerako eta egia da jendarte mailan nahi ditugu emaitzak eta emaitzak orain. Normalean esaten dugunen eta horrela da, ez da, esaten digutenean. Baina hau izango da iraganerako eta izango da epe luzerako izango ditugun, eta beti ere begiratzen diegu, baina non izango diren emaitzak. Orduan, baita ere horretara moldatu egin bargara, ez da, eta pentsaton benetan zer nahi ditugun, ez da, epe laburreko, ez da, emaitz horiek edo epe luzerako eta sostengarriak diren bestelako estrategiak. Eta gero beste gati helduta, aipatu duzu hor zeharka ez, izan ere badu lotura nahi eta nahi ez. Gaur bertan bete dira 3 urte Zaldibarko Luizia gertatu
zenetik, eta zauri asko oraindik ere, hasieran lehenengo egunean bezain zabalik jarraitzen dute, ez? Bada langile baten gorpuzkak oraindik bertan daudela edo desagurturik daudela, gero erantzunkizuna ere bere horretan ez du kasik inork beregan hartu gura izan nahi. Hor, bada beharrik ikusten duzue gizartearekin zintzotasunez aritzeko? Bai, biztote ez dut esan duena, ez? Lehenengo momentutik Zaldibarreko kasua, bada gure azken urteko pasarte oso ilun bat, baina izan duena lehenengo tain koste humano handiak, ze langile galdu dute bizitza, baina gero, orokorrean ikusi behar dira, hor, prozesua zoan zehar, hasierako, orain gaur egiten pizkan memoria, lehenengo momentuko erantzun instituzionalak zen, Erkoreka, Mendian, erori da zabortegi bat, baina, ez da, berriro eskutatzea, ez da zer gertatu, eta gero, ikusten dugunean, benetan jakiten dugunean atzean dagoen guztia, geratzen gara apur bat, ni beldurrarekin ikustean nola den posiblen egotea olako azpigitura bat kasunetan nolakinen kuidaketa egiteko inongo kontrol barik, eta bakarrik utzita enpresa pribatuen eskuetan, nun argita garbi, enpresaren helburu nagusia dirua ateratzea. Beste guztia, bizitza eta bestelako baloreak daude bigarren lerroan. Eta nik uste dute hemen, ondorio moduan, hor juridikoki egon dira elementu batzuk laboralak, eta horiek bideratu dira edo izan dute bilbide bat, baina gero daude beste afera dela medioambientala. Eta hori hor dago irekia, eta argi dago hori administrazioak eta kasu honetan Eusko Jaurlaritzak badauka ardura bat, ez badute nahi onartu, igual gero ikusiko dugu epaitegitan nolan geratzen den, baina hor dago ardura bat administratiboa, administrazioak eraman behar du horren kontrola. Eta gero, hau da azken gradukoa, baina uste dut ere bai, epatu behar dela, koste ekonomikoak nola ez, guk asumitu ditu, hau da, Eusko Jaurlaritzak gazatu duen dirua eta Zaldibarreko udalak konponketa horiek egiten, ez dira, enpresak ez du ordaindu. Orduan, enpresek egiten duten negozioa hondakinekin, administrazioak ez du egiten behar duen jarraipena, baina gero dauden koste ekonomiko eta sozialak guk ordaintzen asumitzen ditugu. Ez dut horrek ere bai txikitzen duela, ikuspuntu politiko batetik, asnartzea ondo eta batez ere, nitu izan nire orain gure esku dagoena edo egin behar duguna batez ere kaleko ikuspuntutik dela, berme bat ez errepikatzeko. Eta hor egon behar da, nire ustez gure apostua, berriro ez gertatzeko olakorik. Eta gainera jakin da, hemen gertu Bilbon, gaudele berriro historia berria bizitzen berrizeko zabortegiarekin. Orduan hor jarri behar diren darrak, jakitea ondo zer gertatu den, baina batez ere berriro ez gertatzea. Gainera, badirudi desastre handi bat gertatu arte, ez garela konturatzen zer ari den makinatzen, eta horrek ere beldurra ematen du. Bai, hor da, erantzukizun publiko ez da, eta politikoa dekotenak, eta zer egiten ari diren momentu honetan, eta non biltzen duten haien fokua, eta benetan, ea honetan jarraipenak egiten dituzten, ikerketak egiten dituzten, eta hor zegoen Zaldibarrekin, zegoen beste lotura bat nori ematen diogun dirua, eta zer motatako akordioak, ez akordioak ateratzen diren, guk ez gara ez da enteratzen, eta hor dago baita ere isiltasunaren politika. Alde batek lehen egiten zena, hau da, ez ikusteraztea eta ez modu eta argi publiko batean esatea, diru hau guk inbertitzen dugu, enpresa honetara, zenta enpresa honek egin dioena da publikoki ateratzea hainbat baliabide eta hainbat errekurtso, eta ematen diogu hainbat baldintzak betetzen dituztelako. Eta jarraipena egiten diegu, baina gertatzen dena da hori ez zela egiten eta hori eskutuan eraman izan da, eta oraindeko egoera da guztiz eskutuan da eramaten diren hainbat erabaki hartzen direna eta ez dakigunak, ezta? Hori batetik, eta gero, bai gustatuko litzaidake zen, eta ni justo momentu horretan Zaldibarreko
gora gertatu zenean, nik justo errepidean nengoen, justo errapeto egin zitzaidan, ezta? Eta, bueno, gainera izan zen, bueno, bertan egon ginenok badakigu, pues egon ginen ez dakitzen bat ordu errepidean, ez jakiten ze gertatzen zen, eta nik gogoratzen dut momentu horretan zen egoera ez genekiela, eta nik ipinegin nuen irrati eta ez genekin zer gertatzen ari zan. Ez da, bertako ez da, segurantzan zaten hainbat berta, ez iguten ez ebez esaten, ez da? Eta hori zen momentua, nik ulertze dut, kaosmoeko momentua ez esaten, baina hori hainbat asteetan egon zen isiltasuna guztiz. Eta ondo akordatu egin bar gara, non adibidez bertako eta politikoak ez da erantzukizuna ziren ateratzen. Eta ez genekien zer gertatzen zen. Ez genekien ez zebez gorputzei buruz. Eta gero hori erreparaziorako eta dolua eta herriko doluarako eta erreparaziorako ezinbestekoa zen erantzukizun publiko bat egotea. Eta erantzuna emotea. Eta egon zeinen hainbat hilabete ez genekiela ez zebez. Ja, momentu batean, baina zen presio sozialegatik zen eta zen izinezkoa zen pentsatea, inork esateratzea, inork erantzunik ez emotea. Orduan, hori baita ere ondo akordatu nola gertatu zen berriro ez gertatzeko. Horrelako egoerak oso katastrofikoak izan zirenean non gorputzak geratu egin ziren bertan, erreparaziorako eta milen eta herrieko erreparaziorako bestelako erantzuna jasotzeko eta estrategiak eramateko. Denbora dela eta hemen utzi behar dugu, ez? Eta erantzunkizunez hitzaiten atzo bertan egin zuten omenaldia, Zaldibarreko gertakizuna izpide hartuta, eta bertan ere erantzunkizunak eskatu zinduzten, beraz oraindik ere bada hor zauria zabalik. Eskerrik asko biei gaur gurea gerturatzearren eta hurrengora arte. Eta laster, bueltan izango gara eguneko berriekin.